Soinu eta ritmo elektronikoak dira nagusi TRB taldearen lehenengo diskoan. Ea ondo esaten dugun, Turbo Retrobator. Hori du izena, eta 5 abesti ditu gurekin, 2 musikarietako bat. Etxaun Arregi. Haupa, Etxaun. Kaixo, Etxaun. Arratsaldeon eta ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Turbo Retrobator taldea. Bai. Eta diskoa ere, bai, ezta? Izen horrekin, aurkeztuko duzue Durangon. Pozik, nola bizi dituzue egun hauek, aurreko egun hauek? Ba, oso urduri, baina oso pozik. Oso entusiasmo handiarekin eta oso pozik. Nolako diskoa da eskuartean duzuna? Ba, eskuartean daukadan hau, bueno, disko gordina esango dugu dela, zuzena. Nahiz eta letrarik ez daukan, bueno, nik uste musikalki ere, bueno, letra badauka, abesti batek. Abesti batek. Gainontzeko 5 abesti ditu, eta 4 abestiek ez daukate letra, baina hala eta guztiz ere, nahiko zuzena iruditzen zait eta gordina. Bastanek dauka letra, ezta? Bastan kantuak. Bai taldeak eta bai diskoak, izen berbera dute? Zergatik hori, edo... Bueno, kontua da, Turbo Retrobator nahi izan geniola jarri taldeari, eta, bueno, izan zen oso gauza frikia, pentsatu genuen agian 80ko hamarkadako izen edo nomenklatura ez dakit fantasiazko futurista turbo eta horrelako gauzak, ez? Erabiltzea erabaki genuen. Baina konturatu ginen Turbo Retrobator esatea pixka bat zaila zela, eta orduan esan genuen TRB erabiliko genuela, taldea izendatzeko. Eta diskoari jarri genion Turbo Retrobator, lehenengo diskoari, eta gara ja hortik aurrera MCD bezala. MCD bezala, bueno, MCD bauka bere izena, eta gero MCD da, ez? Ba, gu TRB da, hemendik aurrera. Hala ere Turbo azaldu diguzu, baina Retrobator ez diguzu azaldu. Bia, ba, bueno, Retrobator da, badakizue rotabatorra zer den, baratzen eta ibiltzeko, moto azada hori. Lurra iraultzeko. Rotadora edo ezagutzen dena, ez? Rotabator. Bueno, rotabatorra. Bai, bueno, retro, pixkat retro denez gure musika, uztartu nahi izan genuen 80ko hamarkadako kutsu futurista hori, gure lurraren Euskal Herriko nekazaritza zen horrekin, pixkat horrelako simbiosia raro bat egin genuen, eta hori sortu. Eta onarte iritsi zarete. Lehen, Zazkel taldeko kideak zineten, orain TRB sortu duzue. Batetik besterako jauzi hori, nola gertatu da? Erraza izan da, jauzi hori edo bide hori egitea? Erraza ez da izan. Eta ez da izaten ari. Baina, bueno, nik uste arrakastarekin egiten ari garela. Eta nola sortu zen? Kontua da, Oskar, teklista eta biok, hasi ginela, bueno, synthwave musika entzuten, 80ko hamarkadako musika imitatzen duen musika estilo bat, eta hortik pentsatu genuen, beti gainerako txean elkarrekin gindoa zen ensaiora, eta erabaki genuen, hortik igual zerbait atera zitekeela. Eta justo iaz bukatu zen Zazkel taldea, eta proiektu berria hasi genuen, oso pozik. Hasi zara pista batzuk ematen, baina nolako musika da, orain egiten duzuena? Ez dakit entzuten den orain fondoan entzuten ari zareten, baina musika elektronikoa dantzagarria, eta ez da oso siniestroa ere, ez da teknomusika bezain igual, rabeetara edo diskoteketan entzun daiteken musika elektronikoa. Agian melodikoagoa da eta dantzagarriagoa, atseginagoa, pop musikarekin igual. Esan diguzu 5 abestietatik batek dituela hitzak, hori da Bastan kantua, horixe ikusi eta gozatuko dugu orain. Bastan. Leioa irekin nuen eta emeki. Bastango lurrean, bastan baitan, bastan izan nintzen. Dantzagarri izan duzu eta putza mugierazten du, Bai, gainera normalean basoak eta horrelako ingurunei musika lasaiagoa jartzen zaie, baina kasu honetan zuek beste muturera joan zarete. Bai, beste muturera.
Hau bada laboa eta hartzeri omenalditxo bat, edo ez? Bai? Azkenean, bueno, letraren zati bat hartzeren letra da, eta Mikel Laboaren bertsioa da. Eta bestea, gorlako fraseo bat esan dezakegu raparen antzeko bat izan daitekena, eta horrek hori gurea, hori guke egin. Eta gainera, bueno, egia da, eragin handia izan zuela abesti honek batez ere Delirium Tremensen bertsioa. Bertsioak izan zuen eragin hau. Oso frontoi bitxi bat ere ikusten dugu, zure atzekaldeko frontiz hori. Ez dakigu irudiak non grabatuta ote dauden edo jakin ote daitekeen edo? Zerbait badakizue, bai. Grabatu ditugu bastan inguruan, bastanen ez. Bastan herriko, osea, udal herri horretako mugetan. Iparralden, bueno, nire gurasoak Saran bizi dira eta hor inguruan egin genuen horrelako investigazio bat. Ez dugu esango non zehazki. Batez ere frontoi hori non dagoen, zeren asko galdetu didate eta ez diet sekretu hori. Hori, beraiek deskubritu behar dute, horrela, nik deskubritu duen moduan, horrela, kasualitatez. Bai, perretxikoak bezala, ez da? Perretxikoak bezala, ez da? Eta esaten. Mendian. Hori, hor daude. Ba, ikusiko dugu zuen bigarren bideoklip bat, hementxe duzue Electric Eyes. Hau, ze irudi ederra benetan, Horre ikusten da lan handia egin duzuela. Bai. Nondik edaten duzu, kantak sortzerako garaian, inspiratzerako garaian? Horretaz, hori erantzun baino lehen gustatuko litzaidak esatea, bideoklipa Odei Torresek egin duela eta Oskar Gutierrezek, eta jantziak Betitxe Saituak egin dituela. Zeren oso importantea da guretzat irudi, imaginario potente bat izatea. Eta zure galdera, mesez, errepitikatuko zen. Bai, nondik edaten ote duzuen, zein ote diren zuen iturriak inspiratzeko edo horrelako kantuak sortzeko? Bueno, 80ko hamarkadako pelikulak fantastikoak, o futuristak, ezakita izan daiteke John Carpenterren pelikula bat, Terminator, edo beste hainbat garai hartako pelikula, Blade Runner ere bai, Vangelis, ez dakit, John Carpenter esan dut, horiek, adibidez. Estetika aipatu duzu, estetika asko zaintzen duzu, ez da? Bai. Garrantzitsua da. Bai. Gerozta gehiago gaur egun? Bai, batez ere gaur egun nola sare sozialen munduan bizi garen, nik uste hori ez badaukazu, erdia baino gehiago falta zaizula. Irudi potente bat ez badaukazu. Eta horregatik, asko zaintzen ditugu gure estetikak. Durangoko azokan emango duzu zuek ere kontzertua. Noiz izango da kontzertu hori? Abenduaren 9an, 12ak eta 4 okerrezpanago, justo poteoa baino lehen, hor pixkat berotzeko, eta hortxe. Beti momentu hona musika entzuteko. Haren nintzen besatzen, zuen janzkeran, zuen janzkera hori nondik hartu duzu, zuen gurasoi hartu dizkie zuen txandalak eta hola, edo... Hori, ez hori Betitxe Saituak egin zuen bera jantziak diseinatzera dedikatzen da, eta bueno, berak merkatuetan eta asko investigatzen du, hor gauza altxor asko aurkitu daitezke, eta hor aurkitu zituen, 50 zentimoan. Eta influentzei dagokienez, zuen gurasoen garaiko musikak eta entzuten dituzue, 80ko hamarkadakoak eta horrela? Bai. Hau da, gaur adibidez egon naiz musikaz blai, Toizen musikaz blai entzuten. Esan behar dut nire gurasoak hori baino nagusiagoak direla, eta aurreko musika, hori baino aurreko musika, igual Benito Lertxundi entzuten dutela, ez? Eta Amerikarrak Blondie eta horrela? Blondie, Preseski, aste honetan, buelta ari nahi zentzuten Parallel Lines, sekulako diskoa dela, eta egia da, toki guztietatik edan behar dela, eta edozein garaiko musikak entzun behar direla.